Txinparta. Ibilbide zehatzik ez duen elektrizitatea, baina soinuaren bidez elektrizitatea gidatzea posible izango balitz? Orain arte elektrizitatea kableen bitartez garraiatu den arren, euskarririk gabe bere mugimendua kontrolatzeko modu bakarra laserrak izan dira. Eta Nafarroako Unibertsitate Publikoan egindako ikerketari esker ikusi da aire beroaren portaeran dagoela mugimenduaren gakoa. Txinparta elektriko bat sortzen denean, airea berotzen du bere inguruan, eta dentsitate txikiagoko gunea sortzen du. Hortxe sartzen da soinua. Uhin ultrasonikoek eremu espezifikoetara bultza dezakete aire beroa, eta txinpartak beti erresistentzia txikieneko bidea nahiago duenez, soinuak gidatutako eremu horiei jarraituz mugitzen da. Momentuz 4 zentimetroko txinparta bat oztopo baten inguruan gidatzea lortu da. Eta hori hasiera besterik ez da, medikuntzan eta industrian abantaila handiak ekarriko baititu kable elektriko ikusezin honek. Agian, etorkizunean elektrizitatea abestien erritmoan mugituko da, eta ekaitza dantzan ikusi ahalko dugu. Bitartean, uluak sortzen duen soinuak sortzen aldizu.